Gero bukatzeko, ikusiko dugu nola posiblea den ikaskomunitateak proiektua aurrera eramatea bigarren hezkuntzan. Mungia Institutu honek lortu du. Aniztasun handiko ikasleria dauka, talde heterogeneetan banatuta, eta baliabide guztiak geletan sartzen direlarik. Gauza askori ja ez dekotez kontatzeko, ze, hemen kontatu edana, nahi badenpora. Baina, bueno, bai nahi neban hasi gauza bategaz, ez da, ba, zer lehen esan dau batek ez garela eskolan irauntzeliek edo ez dakizea. Baina, bueno, ikusi duzu berak sinisten dagoela lehen, ba, eraldatze prozesuan buru belarri sartuta gauzela, honek, hementxe gauzen ikastetxeak eta ikastetxe, beste ikastetxe asko bebai, eta hori errealitate bat dala. Eta eguneroko lanagaz, ba, apurke-apurke zelan ikusten diren eraldaketa horiek, ez da? Eta, bueno, ba, pentsatu beharrean zer gaitxik gertaten jakuze hainbat gauza, pentsa daigun zen, zelan nahi dugu bizi eta zelan nahi dugun zelako ikastetxea nahi dugu zen eta hor gaitxezen hortara. Bueno, gure ikastetxe oso ondixa da eta gainera bigarren hezkuntzakoa eta oso fama txarra daukagu dino bigarren hezkuntzako ikastetxeak orokorrean. Baina, bueno, bai gara bebai kapasak, ba, apurka gauza interesgarriak egiteko eta gauzak aldatzen joateko. Bueno, horrek usten duzu esen bat garen, baina, bueno, ez daukaden ez denporari, ba, bizkor joango naz, eh? Bai izatea, arrunarketa garrantzitsu bat, ez da, ba, zelan, prozesu hau hasi dugu ez etapa guztizetan, hasi dugu ba, DBH etapan, eta zergaitik hori ba, lehen esan daue jondanek duintasuna, pertsonaren duintasuna izan behar dela ardatzetik horretan ba, jarraitzeko bidea. Ez? Ba, gobetzatzen dugu duintasuna nahi badugu benetan danontzat duintasun hori ba, benetako izatea, ba, ezin duguela onartu ba, ikasle batzuk, gauza batzuk ikastea eta beste batzuk ez. Gainera hori, ba, DBH-en gertatzea oso erreza da. Erreza da gauza asko gaitxik, denbora gitxi daukagulako, etapa amaitzeko, lau urte bakarrik, lehen hezkuntza askoz luzeago da, eta aurre hezkuntza deko horretik. Eta gainera, ba, badakizue zelan dagoen, danok ezagutzen duzue, zelan dagoen egituratuta etapa hori, ez? Ba, arlo, ordu bat, eta atrapatzen dabenak atrapatzen dau, eta ez dabenak atrapatzen hortxe gelditzen da, ez da? Bueno, hori aldatzea, ba, kostauko da. Geu be, hortxe gauz, apurke goiez, baina egin alda. Orduan, elkar bizitza eta batez be DBH-ko ikastetxeetan edo bigarren hezkuntzako ikastetxeetan elkar bizitza ezin dugu ikusi bakarrik ba, gure arteko harremanak. Hixe ondo konponduko garen, berba egingo dugu danon artien eta dana konponduko dugu. Ba ez bagara joaten benetan sustraira, ez da? Da sustraira joatea da, ba, leku guztiak eta espazio guztiak eta ordu guztiak eta ba, jendeak ez bakarrik eukitzea aukera harreman onak eta positiboak eta sanoak izatea, baizik eta ikasteko aukera errealitate bat izatea, ez? Hori da, uste dugu, benetako elkarbizitza edo benetako justizia edo hartatza eta hori. Eta ez badugu hori egiten, ba gauz berba egiten, olako atzo esan ban batek elkarbizitza mea edo ez dakizelako, ez dakizer termino erabili ban, ez? Bueno, orduan hori izan da, ba, prozesu honetan gauz, ez? Gela guztietan apurka, hasi gara beko mailetatik, lehen mailak, bigarren mailak, orain ja badoaz, hirugarren mailak eta bebai batxilergo batzutan bebai. Gainera hau prozesua borondatezkoa da, Inorrez da derrigortzen prozesu honetan praktika batzuk esartzea, ez badu lertzen eta ez badutza zentzurik ikusten, hau borondatezko gauza bata, eta edatzen doan proiektu bat, ez, apurka. Esan behar, gaur egun, ba, lehen zikloan, hau hemen agertzen dana, errealitate bat dela, eta hiru urte, lau urte pasauta agero, ba, aurten, ni bentzat, somatzen dut alako frutuak edo, bueno, hasikeratik ez da, ni beti kontatzen dut, gure ikastetxean,
oindala laburte, bueno, mentxe da euskago ez dakizen bat esateko hori gisa dela, ba, daukagu olako la gela de los expulsados, hori gela hori, ez? Eta Xabier representatu gan, ez dakit pentsa lehen esan da ben ikastetxe hori neuri ikastetxe izan da edo ez, baina, badespadan, baina, vale, baina, bueno, asuntoa da, ba, hori saso baten eta urte baten askoz bete eta gote zan, orduro, eta gaur egun, ba, iaia utzik dago, ezta? Osea, hori gure dago esan zehozetan baga bizela eta lortu dugula olako ularmen maila batera heltzea, ez, danon artean. Bueno, orduan, ezin dugu eta gainera ez da, tailer honetako helburua azaltzea, zergaitik talde elkar eragileak DBH-ko ikastetxe baten hain garrantzitsuak diren elkar bizitzarako. Baina, bueno, beste tailer batzuk eta gau informazio zabala dagoenez, bakarrik hori esan, ezta? Osea, guk ezin dugu lehengo esan, ze ondo elkar, osea, berbetan eta ikasiko dugu testak izan, eta gero gauz orduek pasetan geletan, ba, holan, edo agintzen dutxu nien, ba, zeo zerreiten, ezta? Ez bakarrik ez dalako, bueno, duintasunaren aurka doalako eta gauz askoren aurka, baizik eta jende askok ezin du lako ikasi sistema horretan. Jende askok ezin du ikasi ez matematikaz, ez elkarbizitza, ez ezin du ikasi ezer, ez, sistema horretan. Eta orduan gupetxatzen dugu, gaur egun, DBH-ko ikastetxe baten, elkarbizitza benetan ega dugu landu, ba, geletan beste giro bat egon behar dela ikasteko edo zer ikasteko, ez? Bai matematikaz edo bai gure lurraren arazoak edo bai elkarren arteko harremanak eta hori. Orduan, bueno, bagoaz horrek ipintzen eta esan behar hiru urte pasauta gero, ba, hau, ba, bueno, osea, gure dabenak ikusi, errazdeko, ez da? Osea, joaten zara eta ikusiten duzu. Gela bat, holan dagoenean, zelan moldatzen diren, bai nagusiak hor bertan barruan gauzenok, eta bai ikasleak euren artean. Gure dabenak, errez dauka, edo zein ikastetxek zabalduko dotzatiak, eta ikusi alduzue. Gainera, asko apurtzen da dinamika pertsona heldu bat eta gazteak. Eta hor sortzen diren tensioak, ezta? Dana fokalizatuta dago pertsona nagusi baten eta beste dana dira gazte neska nerabeak edo gazteak, ez? Honelako sistemetan hori apurtzen joaten da pertsona heldu ezberdina dagoz, estilo ezberdinekin, erreferente ezberdinak, pertsona batzuk gehiago lotzen dira pertsona batzuekin, beste pertsona batzuekin, eta horreganak gauza asko aldatzen dabe. Edo zer ikasteko, ez bakarri gure arteko harremanak, edo zer ikasteko. Hori alde batetik, gero beste alde batetik, bai, eta oraintxe, pasako nahez bizkorra goa ikusteko, bai egiten dugu zela gero, une konkretu batzuk hartu eta tutoretza saioetan, momentuz, ba egiten dugu hausnarketak, ba, gaien inguruan edo arau hori gube hasi gara geletan eztabaidatzen arau baten inguruan urte bi daramaguz eta oraintxe azalduko dut, baina bebai azken denboretan gauz bizitzen benetan garrantzitsua den sistema bat baloreak latzeko eta dira tertuliak, ezta? Orain dela 15 egun egin genuen gainera egilearekin, etorri zen atzo kontauan ane entzuman zenduen gure ikaslea, ba, atzo kontauan berak zelan, egon ginen alkarregaz, ba, familiak, ikasleok eta irakasleok, borondatezko talde bat, gainera ezin izan talde oso gisa, ba, genero indarkeriaren aurkako inguruan, ezta? Eta hor sortzen diren eztabaidak, aspektu ezberdinetatik, ikuspegi ezberdinetatik eta leku ezberdinetatik, ba, oso aberatsak izaten dira, ezta? Eta behar bada honelako sistemak asko lagundu alduzkue baloreak eta aztertzen eta lantzen, zergaitik ze askotan joaten garenien geletako asanbladatara gauza konkretuak aztertzen edo lantzen edo, ba, behar bada antzi gauzelez protagonista guztiziek, ba, Jonanek esan duen kontzientzia hori, ba, batxutan izaten da harina edo, osea, sakontasunerako
kontzientzia hartzeko, heltzeko eraldaketa asko sortu behar dira inguruetan, eta ondo dago, ezta? Baina dinot, gauza ezberdina behar dugu zela lantzeko, eta ez pentsatzeko beti eztabaida zabalak irekiak apetxo deskubierto asamblea popular, ba bueno, muy popular pero muy poco profundo, baina bueno, ez du nahi izan, ez nahuela horregaz ados, Eta gero, tarte guztiak ikasteko denbora, eta gainera Xabierregaz ados nau, eta hori bebai azken urti, eta bago ez ikusten apurke, ba, gauzak beti gatazkan ezin gara bizi. Ze gatazka bai ondo dago, eta gatazkan bizi gara denbora guzti izan, baina bakian oso ondo bizitzen da. Bueno, alako bake, igual ez kompletuan, baina, bueno, eta orduan, ba, aurrikustea gauzak eskoletan oso garrantzitsua da, Orduan tarte guztiek ikusi behar dira, aurrikusi behar dira eta horretarako proposamenak egin. Esate baterako gure ikastetxean oso ondo dago funtzionatzen arratsaldetako liburutegia. Eta horra joaten die espilo bat ikasle borondatez lehen etiketatuta egon direnak de los que no quieren aprender y no le encuentran ningún sentido al aprendizaje y no tienen ningún interés. Eta hortxe dauz, ikasten, gazteekin gainera, monitore gazteekin, eta eurak esaten duzkue, jose ondo moldatzen dira, euren artean alkar laguntzen, etxerako lanak eta egiten. Da, bueno, ni posten da esaten dugu, bueno, zozerrik bagoaz ikasten denon artean, ze, bueno, arratzaletan beurek igartzen bada behori, ez da? Eta bueno, hor dauz, elkarri laguntzen, elkarregaz bizitzen, eta elkarregaz berba egiten mila gauzataz, ezta? Ze gainera, espazio formalak eta informalak askotan ba, difuminatu egiten dira, ezta? Eta harremanak eta difuminatu egiten dira, eta hor gauza asko gertatzen dira. Eta azkena, ba, gizarteko alde guztien partaidetza hor goiez, apurke. Lehenengo egin genuen elkarbizitza batzordia, hamentxe dauz batzuk, hemen gure elkarbizitzako batzordekoak Ana eta Gloria hamentxe dauz, berritzegunekoa eta guraso bat. Eta bueno, ba, hori zesta, oso batzorde potentea izan da nire ustez. Oso pertsona ezberdinak elkartu gara eta hor egon gara gure helburua izan da, ba, harreman on horiek eta baketsuak eta atzo ez dakiz zeman, maitxasunekoak edo ez dakiz zeman honek, ba, horrek abezelan egin aldo guzen ez da danon artien. Eta bueno, ba, lehengo egin genuen ba, prestakuntza batzuk antolatu, gatazken eraldaketen inguruan, denentza zabala, aurten lerro hori zabaldu dugu, genero indarkeriaren kontra, baina bebai geletarako proposamena ze hor, batzorde horretan ez gauz bakarri, gauz gure ikasleekin. Da gure ikasleak esan eben, bueno, ondo goi ez apurka, baina behar dugu martxa apurtxu bat emon tutoretza saioei eta apurbet eduki elegantia ipinize, denbora pasatzeko ez gauz ez da. Zebakizue tutoretza saioak ertainetako ikastetxeetan, en fin, mucho de que hablar. Bueno, orduan, si no tiene importancia, atxo esan ben batek, que no sirve para nada, no? Orduan, ba, bueno, emon daigune, daukan garrantzia asuntuari. Orduan horretarako bagoi ez batxarrak egiten, euren proposamenakin, ez bakarrik ikaslea honek, batzordian dauzen ikasleen proposamenakin, baizik eta gero, ba, ordezkarien batzarra bebaia finkatu da, lehen ordezkariak aukeratzen ziren aberrakin lehagola, eta orain, bueno, asko nabaritzen da, aukeratutako ordezkariak eta ia, ba, bueno, ba, doi esela, ba, laguntzen, ez gila guztizetan, ez da, batxutan, ba, bueno, baina gero eta gela gehiagoetan, eta lehen mailatik, ja ordezkaritzek eta nahi da, beba, zeo zertan lagundu, eta ikastetxeko martxako parte garantzitzu izan, manoia, apurra bat, harinagoa. Bueno, ikusteko zelan joaten diren, ba, hasten gara gauza positiboetatik beti, ez da, zer atsegin daben eta zer gure daben eta zer zorion du nahi daben, eta gero joaten dira bebai aztertzen kontzientzia maila hori topaten, ba zer behar dugun aldatu, zer ritxi eta zer baztertu eta zer bultzatu,
Pentsauko duzue eta jendeak nerabeak fama txarra dekie, baina ez da gisa, eh? Osea, dana da mito utza eta, bueno, nik uste dut, vamos, fama txarra dekiela, baina zuki pintema duzu serioan lanean eta laguntzekin eta hori, ba, gauza oso interesgarriak esaten da, bez? Oso interesgarriak. Bueno, hau jasoe ben, gela guztiz eta, bueno, halako prozesu luzia da, baina saltauko dut, baina ikusten duzu ez da, gauza garrantzitsuak esaten da, bez? Gurasoak apurtxoa eta arduratuta deko guz, sortzigarren puntu gaitxik. Zagaitxik eurak esan ben, biktimei lagundu. Aber guri ikastetxean biktima dago zen, ba, nino bai. Eta bueno, biktimak, igual, ez dakit inoiz desagertuko dire, baina, bueno, ba, baina horrek ez du nahi esan, ba, bueno, jendia ja beste tresna batzukin eta beste antolaketa batekin manejatzen ari dela apurka, apurka, orain. Bueno, ba, hori prestakuntza zabala dela. Eta araua dela eta lehengokoan ibili ginen ez dakizema bueltamon gehuntzan gehupe bai, zelako araua ipini, eta lehengo ibili ginen adierazpen askatasunaren inguruan. Ze guri ikasleak esaten ben horixe. Horixe gure benela, adierazpen askatasuna. Ze eurak pentsaten bela askatasun gitxi edo, bueno, pentsate. Hortan ibili ginen, ez dakizema bate buelta-bueltaka, ez dakizema bate gela asanbladetan. Baina azkenean, atara ziren garazo baitzu gaitzik eta ikusi gendun irudia gaitzik, pentsau gendun igual hau lantzea, dan artean pentsau gendun, hau lantzea, komeni izango horretzak eta hau honetan gabiz orantxe bertan. Aurten, ba, tutoretza guztizetan, ba, lantzen dau sistema ezberdinen bitzartez, gainera ikasleak proposatzen duzu ekintzak. Ba, komikien bitartez edo binetak edo ez dakixer, eta bueno, ba, konzeptu horiek zer gure dago esan eraso, zein da aula. Esate baterako, ba, oine, hirugarren mailetako tutoretzetan eta atara da, aula dela ez daukan erantzun pertsona batek ez da benean erantzuten ezebez. Geratzen danean erantzun barik, ez? Eta orduan erantzuna bultzatu behar dela, erantzun egokia, baina erantzun bat danon artean bultzatu behar dugula da. Bueno, ni bentsak geldetu nintzen surtuta, ezta? Osa, zelako gauzak izaten da ben, zelako konzientzia maila, zelako proposamenak egiten da bezen gure gaztiek, ezta? Gero, hemen txefazian, ikusiko dugu abertzergatazen da, denbori hartuko dugu, ez daukagu zertan egin behar gauzak korrikan. Gainera, honelako gauzak asko egitea, asko kostatzen da, eta ez jaku gustaten da hori ez da, komo etxiko analiziz permanente, hori nahiko gogorra eta jasan ezina da. Eta gainera, lehen esan dutena gaitik, zenbat eta gehiago eraldatu geletako dinamikak, honelako reflexioak, ba, prozesu bizi batean sartuko dugu, ez da? Ze, beste ez bada mugitzen, hau mugitzea nire ustez da la paz fictitia, ez da? Ose, una paz que, de los vencedores, ez? Eta, bueno, bestea mugitzen den artean, ba, hau ben mugiduko da, eta maitzeko. Bueno, ikustea bebai, ba, gure tutorea, ba, claro, ba, oso pisa garrantzitsua direla, tutoretza sendotu behar dela eta landa guztiz, ba, ikaskomunitatean sortutako gaixak eta lantzen jarraituko dugula, ziur nago, baina batzorde batek eta laguntzak eta behar direla. Osea, gure moduko ikastetxe handi baten, ba, sakadatxuak egin behar dira, ez da animatzeko jendia eta abur bat, ez? Eta batzen batzuk enkargauen behar dira horretaz, ez? Osea, pertsona batzuk enkargauen behar dira horretaz. Ze berez, ba, majua gara baina, ez da sortzen ez ebez. Orduan, ba, bueno, ba, batzorde pedagogikoa, ba, benetan buru belarri horretan sartuta dagoela. Eta, ba, bueno, ba, maitzeko, ba, bueno, hor daukazu egun ikasle batzuk, gure familia batzuk, geletako ekintza batzuetan, astuiat esatea lehen, ba, 700 eta piko sortziren ikasle, kultura anitzetako ikasleak daukaguzela ikastetxe honetan, eta gaur egun hori ez dala arazo bat. Eta egia dala, ez dala arazo bat guztiz kontrakoa. Bueno, ba, hoxe, eskerrik asko. Ondo. Bueno, eskerrik asko.
parkamena eskatu behar diet islariei, baina erlojua daukagu kontra eta importantea da ustea tarte bat zuek orain galderak egiteko bukatu baino lehen. Orduan zuen txanda da galderak egiteko.